holaxe, hortxe, bale. Bala, urtero bezala, Santa Isabel festak, etorri zaizkiu, eta jakina, herriko patroia zelebratzen dira. Eta nola zelebratu, guria da janez zelebratu. Eta hori dizuela. Bueno, urtero esaten duten bezala, benetan eretzako plazerra Bazkari honetara etortzia eta zueganokin momentu eder honetaz gozatzia. Ja, Santa Isabelen Ekuadorra iristen egia, ez dakit indarraketan nola da mazkiu. Ondo? Ondo? Baini, asteburuai ekiteko fuerte? Bai! Benetan gozatu, gu aina eta ondo pasa eta benetan gora Santa Isabelak.